Kaixo guztioi, hemen zaudetenoi eta streaming bidez ere jarraitzen ari zaretenoi, eta mila esker Euskalit eta Eusko Jaurlaritzari gaurko ekitaldira gonbidatzeagatik, eta gure euskara sustatzeko dauzkagun barne proiektuak aurkezteko aukera emateagatik. Bueno, lehenengo Bikontek aurkeztuko dut, pitxin bat. Zer da Bikontek? Bikontek ikerketa zentro bat da, adimen artifizialean espezializatzen garena. 250 ikerlari gara gaur egun, horietako 70 inguru doktoreak gea, eta gure eguneroko lana ikerketa proiektuak garatzea da, bai? Eta ikerketa proiektu horietako 124 nazioarteko proiektuak dira, hau da, Europa mailako edo beste herrialdetako beste ikerlariekin gauzatzen ditugunak, eta 156 ikerketa proiektu industrialak dira. Nun gaude? Bai Donostin eta bai Bilbon. Bilbon orain dela 2 urte ireki genuen sede bat, Ensantxe eraikinean, eta orain Zorroz aurrera joango gara, orain obretan dagoen beste eraikin batea. Eta zer da egiten duguna? Ikerketa aplikatua egiten dugu, teknologia digitaletan, gehien bat adimen artifizialean, eta gure helburua da, gure proiektuen emaitzak enpresetara helaraztea, nolabait, ez? Ikerketa basikoa eta industriaren artean gaude merkatuan, hori da gure lekua. Ikerketa basikoa unibertsitatean egiten da gehien bat, eta hor normaletan ikerketa horrek ez dauka merkatuaren menpekotasunik. Ikerlariek zientzia mailan ikusten dituzten erronkak identifikatzen dituzte, eta erronka horiek aurrera eramateko ikerketak egiten dituzte. Bestalde industrian, enpresek hobekuntza nahi dute, beraien prozesuak hobetu nahi dituzte, lehiakorragoak bihurtu nahi dituzte, eta merkatuaren beharrei erantzuna ematen dien ikerketa egin nahi duten nolabait. Eta gu hor erdialdean gaude, gure helburua eta gure papera da ikerketa basikoko munduan gertatzen diren aurrerapenak ulertzea, ikastea, erabiltzen ikastea, eta horiek industriak dauzkan beharretara egokitzea. Egokitzapen hori egin eta gero, industriara transferitzeko eta industriak beraien produktu eta zerbitzuetan erabilia ahal izateko. Ni ahots eta hizkuntza naturalaren prozesamenduaren inguruan talde bat daukagu, departamendu bat daukagu, 20 pertsona ingurukoa, eta ni talde horren zuzendaria naiz. Eta zer egiten dugu talde honetan, ahots eta hizkuntza teknologiak garatzen ditugu. Zer dira ahots eta hizkuntza teknologiak? Nik uste dut gaur egun gehienek zuen egunerokotasunean erabiltzen dituzuela, ez? Gaur egun sare neuronalen aurrerapenekin eta beraiek hizkuntza teknologien emaitzak asko hobetu dira azken urteetan, eta gure egunerokotasunean erabiltzen ditugu gehien bat. Gehien bat ezagutuko dezute ChatGPT, Google Translate, enpresa erraldoi teknologikoek ematen dituzten zerbitzu horiek gehienak asko hizkuntza teknologietan oinarritzen dira. Zer dira hizkuntza teknologia horiek? Alde batetikan hizketaren prozesamenduarekin zerikusia dutenak, hau da, audiotik informazioa erauzteko balio dutenak, ahotsaren ezagutza, ahotsaren sintesia, biometria aplikazio bat, pertsona batek hitz egiten duenean, pertsona hori dela egiaztatzeko dauden aplikazioak, moto horretako teknologiak dira, hizketaren prozesamenduaren ingurukoak. Beste teknologia mota batzuk dira testuak prozesatzen dituztenak, eta testuetatik, hau da dokumentuetatik edo idatzizko testuetatik esan nahiak erakartzen dituztenak, terminoak, informazioa, baliogarria izan daiteken informazioa testuetatik automatikoki erauzten dituztenak. Beste hizkuntza teknologia batzuk ere, dira itzulpen automatikoa, hori seguraski gehienok erabiltzen duzu ez duen egunerokotasunean, eta gaur egun azkenengo teknologia aurrerapenekin, ChatGPT delako arkitekturekin eta testuen sorkuntza ere aurrera pauso handiak eman ditu. Testuak automatikoki sortzea ere posible da gaur egun eta kalitate on batekin. Eta azkenik, beste hizkuntza teknologia mota bat dira elkarrizketa sistemak. Hauek dira Alexa, Siri eta holakoak. Zu elkarrizketa sistema hauekin elkarrizketa bat izan dezakezu eta informazioa galdetu diezaiekezu edo ataza batzuetan laguntzerik badute.
Orduan, lehen komentatu dudana ez, teknologia hauek saltzen dituzten eta zerbitzu ematen duten enpresa teknologiko erraldoiak badaude munduan, ez? Eta orduan zertarako gaude gu hemen Bikonteken honetan lanean, bai? Normalean enpresa teknologiko erraldoi hauek ematen dituzten zerbitzuak oso orokorrak dira, bai? Beraiek teknologia odeian jartzen dute, nahi duenak erabili dezan, integratu dezan, eta bar, eta, beraien teknologia oso ondo dabil erabilera kasu batzuetarako, baina gero, enpresa bakoitzaren erabilera kasuetara ekartzen dugunean, askotan emaitzak ez dira inonak, ez? Zergatik, enpresa batzuek daukaten domeinu linguistikoa, edo erabiltzen dituzten audio kopuruak, edo fabrikazio ingurunetan adibidez dagoen zaratak, erronkak daude, merkaturatuta dagoen teknologia honek, honen kalitatea zailtzen dutenak, ez? Kalitatea bermatzea zailtzen dutenak. Orduan, gure eguneroko lana eta gure ikerketa proiektu gehienak horretan dabiltza, ez? Nola egokitzen dugu gaur egungo teknologia, gaur egungo ChatGPT-ren azpian dagoen teknologia, arkitekturak, nola egokitzen dugu adimen artifizial hori enpresen beharretara, enpresek erabilia ahal izateko, teknologia horrek emaitza honak ematen ez dituen uneetan, teknologia hori erabilia ahal izateko, Hori da guk egiten dugun lana eta guk proposatzen dugun balio erantsia, ematen dugun balio erantsia. Eta hizkuntzen inguruan, erraldoi teknologiko hauek ere, askotan euskerarako zerbitzuak ere ematen dituzte. Hau da, Google Translatek adibidez, gaztelaniatik euskerara, euskera ere txertatzen dute beraien itzultzaileetan, ez? Baina, euskararen merkatua ez da ingelesaren edo gazteleraren bezalakoa, eta orduan, hizkuntza hori garatzeko jartzen dituzten baliabideak ez dira handiak. Orduan, euskararako merkatuan dauden hizkuntza teknologiak, agian ez dakate hain kalitate ona, Orduan, Bikontek euskararen barne erabilera sustatzeko beste egitasmo batzuk eta beste praktika batzuk dauzka, baina nik gaur aurkeztuko dizuedana da euskara sustatzeko azken urteotan garatu ditugun edo garatzen ari garen ikerketa proiektu pare bat, Bikontek fundazio bat da eta irabazi asmorik gabeko erakundea da ere baina, normalen irabazi gutxi batzuk eukitzen ditugu eta irabazi horiek Bikonteken inbertitzen ditugu berriro eta orduan irabazi horietako parte bat euskara sustatzeko ikerketa proiektu hauetara ere bideratzen dugu. Orduan, ze proiektu dira? Lehenengoa, itzulpen automatikoarekin lotuta dago, Orain dela, eta batua deitzen da, agian zuetako batzuk ezagutuko duzu, ez? Orain dela urte batzuk, hau 2008an atera genuen, sare neuronalek eragin handia izan zuten itzulpen automatikoan eta batez ere hizkuntza gutxituen itzulpen automatikoan kalitatea asko hobetu zutelako, Aurreko teknologia arkitektura eta algoritmo estatistikoetan oinarritzen zen eta hor bazeuden itzulpen sistema batzuk, baina emaitzak ez ziren hain onak. Eta orduan teknologia aurreratu zenean hor emaitza aldaketa handia ikusi zen, Eta orduan, gu gure ikerketa proiektuetan itzulpen edo arkitektura neuronarekin euskerarako itzulpen ereduak sortu genituen eta eredu horiek gizartearekin elkarbanatzea erabaki genuen, Eta horretarako batua zerbitzua martxan jarri genuen eredu horiek gizartearekin elkarbanatzeko, Batua guretzat laborategi bat da, Guk gizarteratu dugun plataforma bat da, hau guztiok erabili dezakezute, hor txertatzen dituzuen testuak euskeratik, gaztelania, ingelesa, frantsesara eta bizkaierara itzultzeko, eta hor jasotzen ditugun datu guztiak, testu guztiak, guk teknologia hobetzen jarraitzeko erabiltzen ditugu, batzutan zaila da, erronka teknologiko bat dago ere zeren jasotzen ditugun testuetan, batzutan erabiltzaileek zuzentzen dituzte, batuak aukera ematen du itzulpen automatikoak zuzentzeko, eta horiek orduan guk kontutan hartzen ditugu, beste erabiltzaile batzuk ez dituzte zuzentzen, gero nola dakizu egindako zuzenketa kalitate ona daukan ala ez, hor erronka teknologikoak daude eta teknologia ere garatzen ari gara kalitatezko itzulpenak nolabait erauzteko eta horiekin eredu berriak hobetzen joateko, baina hau da gure laborategia.
Gu urtero daukagunik barne ikerketa proiektu honetan zer egiten dugu? Ereduak hobetzen jarraitzen ditugu, jasotzen ditugun datuekin, edo beste ikerketa proiektu batzuekin, edo beste besteroekin, edo datuekin, lortzen ditugun datuekin ereduak hobetzen ditugu, eta gero beste erronka batzuk ere jorratzen hasi gara. Adibidez, euskalkiak ere jorratzen hasi gara, bai? Pasaren urtean, euskera bizkaiera eta gaztelania bizkaiera arteko itzulpenak egiten dituzten beste eredu bat elkarbanatu genuen, eta orain adibidez, beste euskalkiren batekin ere lanean gabiltza, hau ikerketa da, ez dakigu lortuko ditugun emaitzak erabilgarriak izango diren ala ez, baina ildo horretan lan egiten ari gara. Zergatik ari gara euskalkiak jorratzen. Ikusten dugulako, garrantzitsuak direla, ez? Eta batez ere, orain testu mailan lantzen baditugu, gero ahozko mailan ere, euskaldunok euskeraz hitz egiten dugunean, normalean bakoitza bere euskalkian hitz egiten du, eta orduan informazio hori ere transkribatzeko, gero esplikatuko izut beste ikerketa proiektua, euskalkiak lantzea ere garrantzitsua ikusten dugulako, eta orduan epe luzera euskalkien garrantzia teknologiaren ikuspuntutik ere ikusten dugulako, bai? Orduan, batua da elkarbanatu nahi genuen ikerketa proiektu horietako bat, erabili dezakezue. Gaur egun egia da, badaudela beste plataforma batzuk, ez, eta beste zerbitzu batzuk, adibidez Eusko Jaurlaritzaren itzultzaile neuronala, edo Elubiarrek ere beste bat dauka. Plataforma ezberdinak daude, guk hau laborategi gisa erabiltzen dugu, bai, eta hemen jasotzen ditugun datuekin, ikertzen jarraitzen dugu, eta ereduak hobetzen jarraitzen dugu, bai. Erabilera estatistika batzuk partekatu nahi ditutzuekin. Gutxi gora bera, 1.000 itzulpen egiten dira batuarekin egunean, bai? Hor ikusten dituzue pikoak. Hemen ikusten duguna da, uste dugu hezkuntza mailan edo asko erabiltzen dena, zeren hor ikusten dituzuen pikoak, bera jaisten direnak, asteburuak izaten dira. Osea, asteburuetan jendea, ikasleek lan gutxiago egiten dute eta orduan ez dute erabiltzen. Eta gero hor bukaera aldera ikusten duzuen beste bai hori udara da. Udaran, orduan, uste dugu jende gazteak asko erabiltzen duela eta pikoetan eta ikusten da, ez? Eta gero, ze hizkuntzak itzultzeko erabiltzen da gehiago, ez? Gehien bat, 75%, gaztelaniatik euskerara testuak itzultzeko erabiltzen da. Hurrengoa euskeraratik gaztelaniara itzultzeko, eta gero, ikusten dugu bai frantsesetik eta bai ingelesetik euskerara itzultzeko, eguneko 2 inguruan edo egongo litzatekela, eta, bizkaiera txerdatu dugunetik, ikusten duzu bizkaiera batez ere gazteleratik bizkaierara itzultzearen erabilera ere, frantsesetik edo ingelesetik itzultzeko erabileraren gertu dagoela, ez? Datu kuriosoa. Eta, erabileraren jatorria, gehienak hemen, ez? Euskal Herrian eta Nafarroan erabiltzen dira, Espainia mailan, Frantzian pixka gehiago, eta, baten bat, Estatu Batuetatik eta Argentinatik ere bai. Bale. Eta martxan daukagun bigarren ikerketa proiektua, hau hizketaren prozesamenduarekin lotuta dago, testuak itzultzeaz aparte, gure egunerokotasunean ikusentzunezko edukiak oro har daude, bai? Gaur egun gero eta gehiago sortzen ditugu, eta hor ere, ikusentzunezko edukietan euskera txertatzeko modu bat azpitituluak dira, ez? Edukiak gaztelaniaz edo ingelesez edo beste hizkuntzetan sortzen badira, gutxienez euskeratzeko eta azpitituluak sortzeko, modu bat da. Orduan, garatu nahi izan dugun beste teknologia bat, eta euskeraren teknologia honetan ere euskararen kalitatea hobetzen saiatu garen teknologia bat da, ahotsaren transkribapena azpititulaketarako, bai? Orduan, horretarako garatu dugu beste plataforma bat, idazle deitzen dena, eta plataforma honek baimentzen duena da, zuk plataformara igo ditzakezu ikusentzunezko edukiak, eta plataforma honek egiten dituena da azpititulu automatikoak sortzen ditu, sortzen ditu bai gaztelaniaz eta bai euskeraz, eta hemen ikusten dezute plataforma honetan eskubialdean azpititulu automatikoak agertzen direla eta azpititulu horiek editatu daitezke. Teknologia ez da perfektua, akatsak sortzen ditu, gainera edukiaren arabera ere lortzen diren emaitzak hobeagoak edo okerragoak dira, eguraldian adibidez oso emaitza onak lortzen ditugu, gaur egun adibidez
ETBek eguraldia zuzenean azpititulatzen du idazletik ateratzen diren azpitituluekin, lortu dugulako sortzen diren emaitzak oso bajuak izatea, bai? Akatsen bat, emaitzak oso onak izatea, akatsak baxuak izatea, akatsen bat badago baina nahiko baxua da, bai? Eta orduan nola eguraldia emititu baino lehen justo bukatzen duten, ez daukate denbora asko editatzeko eta zuzenean joaten da adibidez, bai? Baina, gero eta edukizailagoak zeintzu dira, hizkuntza gero eta espontaneagoa dauzkatenak, jendea beraien artean hitz egiten dauzkatenak, arratsaldetako tertuliak eta zailagoak dira, dokumental bat transkribatzea baino, bai? Baina, akats horiek plataformarekin editatu daitezke eta hemen sortzen diren zuzenketa horiek, behin automatikako transkribatutako eta zuzendutako azpititulu horiek guregana iristen dira plataformaren bidez eta guk erabiltzen ditugu bai audio horiek eta bai transkribapenak azpian dagoen teknologia garatzen jarraitzeko, bai? Hori da ere hemen daukagun helburua. Idazle, oraintxe bertan, 3 erabiltzaile erabiltzen ari dira. Hau ez dugu kaleratu, ez dugu gizarteratu, teknologia, atzetik dagoen teknologia konplexuagoa delako, beharko genituzken baliabide hardwareak ere handiagoak liratekelako, bideoek gehiago, limitazio teknikoengatik ez dugu gizarteratu. Eta batez ere joan gara, euskeraz, ikusentzunezko eduki gehienak sortzen dituzten erakunde batzuetara, eta gero gaztelaniarako adibidez Radio Televisión Españolak ere erabiltzen du, bere azpititulaketako barne prozesuekin, ezta? Orduan, horiek dira, eta irekiak ere erabiltzen du, irekiak ikusentzunezko eduki asko ere grabatzen ditu, politikariek egiten duten lanarekin lotutak daudenak, eta aksesibilitatearekin ere konpromezu handia dauka, eta orduan beraien plataformara igotzen dituzten bideoak ere azpititulatutak igo nahi dituzte, eta plataforma erabiltzen dute hori egiteko. Eta orduan, zenbat bideo prozesatzen dira egunean, bataz bestekoa 24 bideokoa izaten da, eta 1700 minutu dira horiek bai egunean, idazlek erabiltzen dituena, eta hilabetean bataz bestekoa izaten da, 630 bideokoa, eta 45.000 minutukoa, bai? Zeintzu dira honen inguruan dauzkagun hurrengo erronkak? Azpian daude, bi plataforma hauek azpian daukaten teknologia hobetzen jarraituko dugu, bai jasotzen ditugun datuekin, baita alor zientifikoan lortzen diren aurrerakuntzekin, algoritmo berriak sortzen bada, horiek ere aplikatuko ditugu, dauzkagun datuekin entrenatuko ditugu, teknologia hori hobetzen jarraitzeko helburua daukagu, barne proiektu bezala. Eta gero ere, gustatuko litzaiguke garatutako teknologian erabilera hau areagotzea, bai? Orain, gizarteak oroar erabiltzen du, ez gizarteratu dugu, baina modu oroar batean, baina gustatuko litzaiguke baita ere, euskararen presentzia eta erabilera mugatuagoa duten beste sektore espezifikoagoetara ere ekartzea, ez? Ikerketa alorra, ikerketa mundua, makina erreminta, ez? Lehen komentatu da, terminologia oso espezifikoa da, agian eredu hauek terminologia hori ez daukate oraindik txertatuta, baina hor landu dezakegu hor egiteko, energiaren mundua, automozioa, trenbide sektorea, sektore hauetara, osasungintza ere bai, beste sektore bat da, sektore hauetara ere teknologia gerturatzea eta erabilera areagotzea gustatuko litzaiguke, ez? Eta oro har, etorkizunan ere euskararen erabilera kudeatzeko eta areagotzeko beste teknologia batzuk erabilgarriak izan badaitezke, horietan ere segurazki jarraituko dugu lanean. Eta listo.